Arratsalde on ikusleok, Ethereum kriptomoneta Peru herrialdea osorik hartuta adina baliabide kontsumitzera iritsi da. Izan ere, iaz 300 milioi kriptoerabiltzaile zeuden eta gorantza doa. Baina, zer da kriptomoneta? Ba, Manex, kriptodirua edo kriptomoneta dibisa alternatibo eta diru digital mota bat da. Kriptodiruek kriptografia erabiltzen dute transakzio finantzieroa ziurtatzeko, unitate gehigarrien sorkuntza kontrolatzeko eta aktiboen transferentzia egiaztatzeko. Kriptodiruek kontrol deszentralizatua dute, bankuek ez bezala. Erraztasunak nabariak dira, bezik ez da ordaindu behar Europan eta transakzio kosturik ez dauka. Kriptomoneten erabilera nahiko sinplea da erabiltzaileen artean bidal daitezke kartera digitaletara. Blockchain izeneko bloke kate publiko batean gordeta geratzen da transakzio bakoitza. Bloke kate hauek osatzeko problema matematiko konplexuak ebatzi behar dira. Prozesu horri mining deritzo. Problema horiek ebazten sortzen dira kriptomoneta berriak. Hala ere, problemak ebazteko txartel grafikoak dituzten ordenagailu espezializatuak behar dira. Askotan, konputagailu hauek 24 ordutan zehar egoten dira piztuta, eta elektrizitateaz gain, beroa sortzen dute. Horregatik meatzaritza zentroek klimatizazio sistema edo hozte sistema behar dituzte. Ez al da hala, Aritz? Hala da, Asier. Eta bazenikien kriptomonetak herrialde batzuk baina energia kontsumo handiagoa dutela? Cambridge Unibertsitatearen azterketa batek bitcoinaren industriak Kolombia eta Bangladesh herrialdeak baino energia gehiago kontsumitzen duela zehaztu zuen. Era berean, kriptomoneta ezagunenetako batek, Ethereumek, The Economist analisi plataformaren arabera, Herbehereak herrialdeko energia kontsumora heltzen da. Honen aurrean hartuko diren soluzioei buruz galdetzen ari zaretela imajinatzen dut. Bitcoinari dagokionez, ez da asko egiten ari gastu elektrikoa murrizteko, eta Ethereumek berriz, aurreko urteko maiatzean iragarri zuen bere meatzaritza eredua parte hartze proba izeneko batera aldatuko zuela. Ba hau izan da guztia, hurrengora arte.